gure musikabideak Hernanira ekarri gaitu. Bertan Maite Larbururekin egin dut hitzordua, kaleratu duen Hezurren azpian disko ezagutzeko. Berarekin, Hezurren barnean, barneratuko gara. Beti puntuan ibili zerazu, kolpe zehatzeatzak sortu, baino gaur zure leku hartuzu. Zerbait etzebilen justu, etzaiutan zaungigi zaindu, baino gaur hain ederra iaziazu. Arratsalde Maite. Berdin. Bueno, hemen elkartu gara, argitaratu duzun, disko berriaz aritzeko, lehenengoa zure izenean argitaratzen duzuna, Nei Borge egitasmoa eta gero, eta joan gaitezen harira, igual nola iritsi zara disko hau osatzeraino, zure izenean argitaratzea, eta pixkat hortik abiatu gaitezen. Bueno, bilakaera nahiko naturala izan dela, esango nuke. Lehendabiziko diska Nei Borrena Ura Patrikan deitzen dena Amsterdamen sortu zen. Josh Cheatham, nire Nei Borreko bikotia, nire bizilaguna zan garaian. Eta hortik Hezurren azpikora, Maite Larbururen izena duen azken disko hontara, tartean beste bat egon da, hau deitzen dena, baina lehenengoan beraz Amsterdamen bizi nintzen eta azkenekoan hemen bizi naiz. Eta hau diska tartekoa gertatu zen erdian, erdi hemen. Eta orduan, bueno, Joshekiko harreman hori urrunduz junda fisikoki pixkat, bestela oraindik oso laguna behalako. Eta azken hontarako erresagoa iruditu zitzaidan, nik bakarrik bukatu eta haste banun, eta nire izena jartzearena ere iruditu zitzaidan argiagoa zala. Esan daiteke kantu hauek sortu dira espreski disko honetarako, edo igual atzetiz edo zen zirriborro batzuetetik ere abiatu zara, edo nola izan da sorkuntza lana? Berdintsua, ze azkenian kantuak sortzen juntzaizkit, bai lehendabiziko diskotik bigarrenetik hirugarrenea, eta hirugarrena ere hasieratik Nei Borren hirugarrena izatea pentsatu nun. Baina gero erabaki hori hartu nunean, azkenian aldatu dira zenbait gauza, Josh ez dago bertan, eta adibidez kantu guztik oraingoan euskeraz dira, hemen sortu ditutelako. Baina kantuak lehen ere nik idazten ditun, eta orduan hori nahiko gauza bilakaera bat izan da, baina nahiko berdintsua esan dezagun. Hala ere, aipatu duzu izan zitekeela momentu batean Nei Borren hirugarren emaitza, baina badira gauza berriak hizkuntzaz aparte, Nei Borren diskoetan igual agertzen ez zirenak, beste instrumentu batzuen presentzia nabarmenagoa, ez? Bai, horietako bat izan da sorpresa polita, izan da lehen egin ezinun zerbait, zala biolinaren tokia Nei Borren munduan aurkitzea, azken hontan bai topatu detela, ez? Agian oso bereizturik neuzkan biolina klasikoruntz eta beste Nei Borren alde hori, beste fantasia eta beste instrumento batzuekin, ez? Baina kasu hontan uztartu india eta pozgarria izan da niretzat, ez nolako ondo ulertzen zergatik ezin nun bat eta bestea elkartu, ez? Baina hori desberdintasunetako bat izan da. Nik uste hemen Euskal Herrian Nei Borren bidez ezagutu zaitugula askok, baina musikabidea aspalditik duzu egina, eta agian hemen oso ezaguna ez den musika territorio batzuetan, musika klasikoaren inguruan, biolin jole bezala, eta urteak musika egiten, ez? Bai, bizitza osoa ia, biolina jotzen 7 urtekin hasi nintzen, eta gero nire ikasbidea hori izan da. Niz naiz unibertsitatera jun baizik eta konserbatoriora, eta Donostin goi mailako ikasketa bukatu eta Amsterdamera jun nintzen, eta bertan hasi nintzen beste musika egiteko bide batzuk ezagutzen horien artean, musika klasikoaren barruan sartuko genuken mugimendu historizista edo antzinako musikaren mugimendua. Eta, argi pixkanaka ikusten juna izena izan da,
nik egiten duten antzinako musika edo hortaz dirua irabazteko atzerrira joan behar detela. Eta hori da egiten detena oraindik ere. Eta gero zorionez lortu detena da musika Euskal Herrian egitea. Eta musika Euskal Herrian egiteko ezin dut egin antzinakoa, baizik eta beste musika mota bat. Eta hori izan da pixkanaka Neibor eta nire azken diskoak karri dutena, ez? Eta oso pozgarria da niretzako, beti abiadura handiko trena edo hegazkina hartu ez behar izatea, hemen, ez dakit, kontzerturen bat edo beste egiteko, ez? Edo kolaborazio bat idazle batekin eta emanaldi bat egiteko, eta azkenian musika hemen ere egin ahal izatea, hori niretzako pozgarria da. Entzuten aldezu, entzuten aldezu, hau. Entzuten aldezu, hau. Hau, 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 hau. Esan daiteke zure protagonismoa diskoan handia dela, ahots nagusia zara disko osoan zehar, bai eta musika tresna gehienak ere zu jo izan dituzu, nagusiki izan daiteke biolina, gitarra elektrikoa, gitarra apala, eta beste hainbat gauz txiki ere, oso zurea dela esan dezakegu disko hau, ez? Bai, ze, aurrekoetan Josen bi eskuak gorputz osoa hor zeuden, eta hontan ez, orduan nire modua aurkitu behar izan dut kantuak janzteko eta defendatzeko bakardade batean. Gero bai daudela beste pertsona batzuk lagundu didatenak hortan baita ere, Beñat Iturrioz eta Aida Torres eta Carlos Tarantxer, klarinete baxuakin eta baina bai, nire historia da, nire mundua. Carlos, Aida eta Beñat aipatu dituzu, disko honetan ere garrantzi handia dute. Esan daiteke gauz txikiekin, gauz handiak egin dituztela? Bai, batez ere Aida eta Beñaten kasuan, ez? Sukaldeko aparato horiek hartu, bai direla lapikoak edo zartagiak edo ontziak eta lata potoak eta horiekin zerbait egitea ez da gauza erresa, ez? Eta egia dana da nik pentsatu nula kantu gehiagotan erabiltzea, ez? Baina bai dutela muga bat instrumentu horiek kolore inguruan batez ere, kolore oso finkoa eta dutelako eta orduan ez dute funtzionatzen kantu guztiekin, ez? Orduan kantu batzuetan bere lekua aurkitu dute, baina beste batzuetan agian ez, eta eta ondo dago, gustatzen zaitelako kantuak ere desberdin, unibertso txiki desberdinak izatea bata bestearengandik. Gustatu zitzaidan ideia hori hasieratik, ez, eta Nagore Legarreta izan zen pixkat mundu horretara eraman inuna, ze berak egin zituen nire argazkik diskarako. Eta hizketan nahi ginala, komentatu zidan argazkik berak egiten ditu lata potoekin eta olako gauzekin, ez? Eta nola proiektu bat egin zuen, lata potoekin argazkiak eginez, eta orduan pentsatu zuen hori aurkezteko polita litzakela lata potoekin egindako instrumentuek musika jarriko baliete erakusketa horri. Orduan bideo txiki bat erakutsi zian, hor zeuden Aida eta Beñat eta ez dakit nola izena duen beste. Mariano hori da. Eta ikusi nunean pentsatu nuen, kolore hori polita litzateke kantuentako edo hortako, eta orduan pentsatu nuen instrumentua badaude, Aidakin jarri nintzen harremanetan, eta Aida seituan, bani bai, eta baina Beñatekin gustatuko litzateke, bi izatea gustatuko litzateke, eta geratzen joan ginen pixkanaka, eta ezurren azpian kantua adibidez, nik aurretik beste era batean idatzita neukana, beraiekin geratzen nahi ginen oitan, erabat aldatu, blues bihurtu eta pixka bat hortatik sortu zen adibidez. Aipatu duzu blues hitza, aipatu daitezke beste musika era batzuk ere zure musika definitzeko. Aurreko batean Amoranterekin egin genuen elkarrizketa eta berak herri musika bezala definitzen zuen
bere jarduera, bere musika. Bai. Nola kokatzen duzu zuk zure? Zaila egiten zait kokatzea, seguraski denei gertatzen zaie eta denek esaten duten zerbait da, baina bai agian gustatzen zaidala pentsatzea kantu bakoitza artelan bat balitz bezala, ez? Ez gauza oso elitista bat bezala edo goi mailako zerbait bezala, baina objektu berezi bezala gustatzen zait konsideratzea kantu bakoitza. Eta estiloak ez nao asko arduratzen, ez dit arduratzen. Ez zait interesatzen blues bat dan edo ez dan, sortzen da estiloak ez dit gehiagi ardura ematen eta herri musikatik ere nire ustez asko badauka, ze, klaro. Gu herria geha. Jantzisa zugona Tantzu naizia gorazpin dihona Jantzisa zugona Zapaldu ibili eten bidia Garraskatu zure hortzak neri Eta bide horretan laguntza izan duzu, Obintza elkarlanean aritu zara Arkaitz Janorekin, kantu askotan, bera dira hitza, beste batzuk elkarlanean egindakoak dira, oso bikote polita egiten duzue hitzea eta musika uztartzen. Bai, Arkaitz aspaldiko laguna da, eta gainera bera letrista moduan, gehatu gurein gabe ibili da, ni kanpoan izan naiz urte guzti horietan, ez dakitzen bat kantu edo letra egin ote ditun eta zenbat jenderentzako, eta bera hortan oso abila da. Behin esan zidan, nik noiz edo noiz bidali zidanean letraren bat esaten nion, baina zu kantatu itezu, kantatzezu etxian, o kantatzen aitzezea, eta ez esan zidan. Baina buru barruan badaukat kakatua buru soil bat kantuan aitzen dana, esan nion, zerbait behar da, bestela ez dut ulertzen nola sortzen ditun neurri horiek eta gauza horiek, eta oso erresa Arkaitzekin kreatiboa izatea, ze atea irekitzen dizu, zu nunbait sartzeko, eta bertan sartzen zeanean erakusten badiozu iskin bat edo bestea, berak hori onartzen du, eta gaina oraindik urrunagorako bidean laguntzen dizu, ez? Badaki norantz ibili zure ondoan, ez? Eta zu norantz eraman. Ez hori bakarrik, bideoklipan ere, Gona bideoklipan ere, azaldu da beste hainbat lagunekin batera, ez? Bai, segituan baietz esan zuen, galdetu genion, hori Asier Altunak eta Marian Fernandez Paskalekin hizketan nahi ginala, esaten zuten, polita litzake, lagunek parte hartuko balute, eta horien artean zorteduna gera, eta lagun esanguratsuak dauzkagu zentzu batian kultura mailan, eta segituan galdetu eta baietza eman zuten, eta Gona jantzita pozpozik eropenakin kentzeko. Historia polita ere kantu horren atzean, ez? Eider Rodriguezekin sortutako ping-pong baten ondorio izan zen. Nik kantu hori buruan neukan Gonaren inguruan, baina nire hasierako planteamentua zen kendu iezazu Gona. Eta hor nebilen, baina ez negon guztiz pozik, jakin nahi nulako Gonan azpian zertze egon hainbesteko garrantzia izateko gizartean edo Gonak zergatik zer dago azpian denok jakin nahi dugu bestearen Gonaren azpian zer dago, ez? Diskurritu nahi nun Gonan azpian zegona, baina gero ez negon pozik, Eiderri pentsatu nun irakurri nun bere bihotz handiegia eta txunbituta geratu nintzen da, galdetu nion, igual zuk lagundu diezakezu kantu honekin eta berak esan zuen, ni oso txarra maiz kantuekin, ez dakiz zer, baina bidali nion eta egia esan zidan, asko gustatzen zait, ez dakiz zer aldatu nahiko zenuken. Eta galderatxo bat besterik ez zian egin, eta galdera horrekin bueltaka hasi nintzen, eta azkenean kendu iazu Gonatik, jantzi izazu Gonara pasan nintzen, eta kolpetik atera zen kantu osoa. Kamarera bat ikusi dut, garbi gailutik irriteten, xaboian pulu baten
esango nuke musika tresnak hor daudela, baina disko honetan presentzia handia daukana da ahotsak eta ahots jokuak, ez? Azkenean ditudan eduki ditudan elementuak erabili ditut ideia bat, sentimentu bat edo kantatzen nahi zen hitz bat errepresentatzeko. Azkenean hori da kantua, da emozio bat edo ideia bat errepresentatzea dituzun musika tresna eta daukazun teknikarekin, ez? Eta hori da erabiltzen dudana, eta kasu honetan ahotsa erabili dut, ahotsa dalako nire musika tresnetako bat. Zure kantagintzatik asko maite dut nola uztartzen dituzu hitzak, hitz jokuak, hitzen arteko jolasak ere asko dira, disko osoan zehar kantu batzutan gehiago, baina disko osoan zehar badaude hitz joku asko eta hitz berdinarekin egindako esaldi asko ere, ez? Hor saiakera polito bat egin duzu, ez? Bai, badaukat hitz konkretu batzuekin harreman berezi bat eta hitz jokoak ere asko gustatzen zaizkit. Askotan hitz jokoekin gertatzen dena edo hitzekin gertatzen dena da beraien mundu propioa sortzen dutela eta orduan hitz hori agertzen den bakoitzean mundu horretarantz eramaten zaitula, ez? Eta hori gustatzen zait hemenetan, azpimarratzea edo eta gero hitz hori agertzen denean, nahi ere emozio jakin bat sortzen zait eta gustatuko litzaidake entzuten duenak ere hori sentitzea. Hitzen magia ere hori da, ez? Irudi oso konkretuak sortzen dituztela gugan, denok dakigulako hitz egiten da, denok erabiltzen dugulako hizkuntza, ez? Hori du alde eta kontra, musika abstraktuagoa da, orduan musika beste garuneko zati bat ferekatzen du, ez? Esan dezagun. Baina bi horiek uztartzen dituzunean, agian hor sortzen den konexioa buruan, oso polita iruditzen zait. Maite diskoa kalean dago, aurkezpen batzuk eman dituzu. Hemendik aurrera nondik nora ibiliko zara, o zer egingo duzu? Oraintxe zuzenekoak ematen nahitu geha eta ari naiz. Etorri dianak eta egin aldianak. Eta beti bezala jarraitzea da nire asmoa. Oain beste zuzeneko batzuk ere sortu dira horren Arkaitzkanokin egin ditugu Fruta Raroak, orain beste emanaldi dator Arkaitz eta Jon Olanokin, eta gero diska grabatu dut Zeinaute Lorrietakin. Lehengo udaran eta zuzeneko horiek ere badatoz laizzer, eta udazkena oso hemen ingurukoa. Eta gero bidai batzuk dauzkat atzerrira, Londresera eta noa nire beste proiektuakin, eta nik uste hola jarraituko dela betiko bidaiari martxa hortan, baina agian pixka gutxigo, ez dakit hori ere ez legoke gaizki hilean viaje pare bat, baina ez igual etxean 4 egun eta beste egun guztik kanpuan pasatziarena hori batzutan hola tokatzen da, baina. Gu asko gozatu dugu zure zurren barnean sartzen, plazer bat izan da disko entzutea eta plazer bat izan da elkarrizketa. Mila esker eta topatuko gara bidean. Bai, eskerrik asko gonbidatzeagatik eta galdera guzti horiengatik. Ondo erantzun izana espero dut. Eskerrik asko. Gehitu du Pilartxo kamarerak, garbi gailuan atia istiakin batek.